Kaixo, Naima! Kaixo! Zer moduz? Ondo, ondo hemen. Hemen, non, uste dutela lehenengo aldia artikora egiten dutela bideodei bat? Arabitu, lehenengo aldia beti dira ongi etorriak. Unibertsitatea lan. Aizuta, ze iritan zaude edo ze herrialdetan gaude, pixkat kokatzeko? Tromson, gaude, bueno, gaude, nago Norvegia iparraldean. Uhum, oso ondo. Artikoan. Artikoan, zu bilbotarra. Bilbotek mundura ez. Bai. Kasu honetan, inoiz baino gehiago. Aizuta, Naima, zu geologa zera ez da? Geologoa. Bai, geologia ikasi nuen atxema. Eta, ja, bueno, niri itxasientziak gustatzen zitzaizkida, eta baki nuen olan geologia egite eta gero espezialitzatzea master batekin itxasientzietan, eta hona ekarri naute batak eta besteak. Hona ekarri naute batak eta besteak, esaten duzu okarrezuan nago, nolabait, kasualitatez bukatu duzula hor? Hori nola da? Bai, egia esan, beste kasualitate egon dira. Kuriositate sartu nintzen geologian, eta bapatean enamoratuko edo engantzatu egin nintzen. Eta esan bezala gero nahi nuena nik egin, berezik izan itxasientzietan espezializatzea. Masterra egiterakoan, bueno, Bizkaiko golfoan segitu nahi nuen lanean eta irakasle batekin adostu nuen hori egitea, baina masterreko lana hasi eta bi aste lehenago esan zidan baten batek laguntza behar zuela. Eta laguntza behar zuela Artikoko lagun batzuekin. Eta esan nien, ba, probatzea batik, zerbaitik ez, ez? Eta bat batean nuen bukatu dut. Aizu, eta zer ikertzen dezuan? Nik ikertzen dut, hori, zelakoak ziren, zelakoa zen itxasoaren zirkulazioa iraganean, gutxi gora bera. Itxasoaren zirkulazioa eta klima erabat lotuta daude, eta bat aldatu egiten bada, bestea ere aldatuko da. Orduan, niri interesatzen zaidan nire ikerketan da, bereziki zelakoa zen itxasondoko temperatura iraganean. Eta horretarako erabiltzen ditut itxasondoan dauden organismo txiki batzuk, diela zelula bakarrak, eta deitzen dienak foraminiferoak. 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 Horria. Itzaia da, baina organismo hauek dira izugarriak. Daude munduko itxaso guztietan, eta sortzen dute horrelako oskol berezinaz, eh? Adibidez horrelakoa. Hau da, irudean primatako foraminifero bat, eta foraminiferoen oskolak, ez die honen handiak, benetakoak, baina foraminiferoen oskolak dituzte hainbeste forma. Eta adibidez, formaren arabera jakin dezakegu zein espezie da. Eta formaren arabera ere jakin dezakegu nola bizi dira. Adibidez, palomita forma duten hauek, bizi dira uretan flotatzen bezala, eta badira beste batzuk forma zapalagoak dituztenak edo usangagoak, eta horren bizi dira itxasondoan. Eta nik ikertzen ditut itxasondoko horiek. Ditzen direla foraminifero bentonikoak. Foraminifero bentonikoak. Eta horiek ikertzen dezunean, ze informazio ateratzen dezu handik? Ba, bizi ziren moduaren arabera, edo bizi ziren uren arabera, oskolonek gordetzen du urroren ezaguarri kimikoa. Eta orduan ezaguarri kimiko horiek aztertuz adibidez, jakin dezakegu urrori nolakoa zen bai fizikoki eta bai kimikoki. Eta nire kasuan, nire interesatzen zait, temperatura zein izan zen ikertzea. Eta okarrezko nago azken 80.000 urtetako itxas mugimendua, bueno, aldaketa klimatikoa, lotuta doala esan dugu, aztertzen dituzu, eta hori zertarako? Azkenean, guk ikertzen dugu iragana, iraganean dagoelako etorkizuna ulertzeko gakoaz. Eta nik egiten dudana da, bueno, ulertze guzti hone, puzle handi horretan, pieza txiki-txiki bat jarri. Behar dugulako, hori esan bezala, iragana ondo ulertu, geroan, zer gertatu daiteken, ez aurre ikusteko ez, baina hobeto jakiteko edo hobeto ulertzeko, bai. Aizu eta zuk, pentsatzen dut gero sakonduko dugu nola egiten dezuten, baina zurekin batera, beste lankide batzuk egongo dira, kaso ba, bi urte eta erdi baino gehiago daramatenak ikerketa honetan bertan,
Eta aldaketa klimatikoa antzematen da, askotan ikusten ditugu hemendikan irudiak, ba, izotz plakak erortzen edo, eta horrekin lotzen dugu aldaketa klimatikoa guk alako guneetan. Bai, egia da, barkoan eta itsasontzian goazenean espedizioan, askotan marinerek eta esaten dute, ez, ba, jo, ba, ez dakit zenbat urte duela, ez dakit zenbat urte, itxas izotza garai honetan hemen zegoen, eta orain, ez dago. Ba, horrelako gauzak eta bai ikusten dira, eta karo horrek sortzen ditu hainbeste kateatuta dauden hainbeste prozesu, ez? Ba, bai ez espezie askok eta migratu egin behar dute horren ondorioz, eta bai. Aizu nahi maitxas espedizioak kontatu dituzu. Guazen pixkat hortan sakontzera, okerrez banago zuek laginak hartzera joatu zerate, eta itxasontzi batean joaten zerate, ez da? Nolakoa da itxasontzia eta nolakoa da zintzuk joate zerate hortan edo nolako lantaldea dakazute? Bueno, ba, bueno, itxan alda lantalde izan alda oso oso dibertsua, baina normalean itxasontziak izaten dira oso ondiak, oso ondiak, daude kruaz beteta eta barruan adibidez laborategiak daude, bertan analisi batzuk egiteko, eta normalean izaten gara erdia izaten dira marinelak, eta teknikariak eta beste erdia edo erdia baino gutxiago zientzialariak. Eta zientzialarien artean daude bai geologoak ni bezala, baina egon daitezke kimikariak edo atmosfera ikertzen duten beste inbeste zientifiko, biologo asko ere etortzen dira. Azkenean guk, bueno, elkarren arteko, elkarrik lagundu behar diogulako, ez? Nik pieza txiki bat jartzen diot honi, baina dena ulertzeko, edo irudi osoa ulertzeko, elkarren laguntza behar dugulako. Aizuta, nola hartzen dituzue foraminifedoak, ondo esan badet? Nola hartzen dituzue itxasakonetik? Nola egiten da hori? Ba, normalean itxasontzi hauetan itxasoretu egiten gara, ba, ez, hiru astetako espedizioetan etola, eta topatzen dugunean interesatzen zaigun zonaldea edo, bidatzen dugu olako zunda bat. Zunda bat da tutu handi eta luze bat, eta bidatzen dugu itxaso sakonera, eta zunda honek jotzen duenean itxasondoa, sartu egiten da, pistoi batekin, eta atera egiten du hortik tutu guztia. Eta tutu hori laborategira eramaten dugu, moztu egiten dugu, laginak hartzen ditugu barran-bana, eta azkenean lortzen duguna, hau da, ara, guzti hori honetarako. Eta kit ikusten baden, baino area moten du. Aizu eta ikusi dituzu animaliak eta horrelako kontuak asko guk hemen dikan, ba, pelikulekin lotzen ditugunak, ez da? Baina ikusi aldituzu. Jo, bai, eta anera pasada bat da, ez duzu espero, en fin, espero duzu, baina ez duzu espero ez duzu nena gartzen dira, ez? Ez da, zoologiko bat zera basoaz, ikusten dituzu animaliak eta bertan dago eta bakiz ikusiko dituzula, baina hau natura da, eta batean ez dago ezerrez, bat batean itxasona zapal-zapal dago eta bale batek salto egiten du. Edo itxas izotzean zaude eta ez duzu, bat, ikusten duzuna da desertu txuri izugarri bat, eta bat batean hor, oinez, hiru hartz bola. Ai ba. Eta eratzen zara, ez dakit, izugarria da. Eta, bueno, eta gero egaztiak maite dituzten horiek, ba, bueno, jadakate. Aizu, eta noizbait, laginak ikertzen egon zeran horretan, zerbait ez ustekoren bat edo topatu duzu edo? Bueno, ez ustekoak ez azkenean, ez ustekoak itxasoan bertan ez horren beste, ez? Baz, azkenean zona hauek eta oso estudiatuta daude, baina nire ez, igual aluzinatu ninduen gauzarik, bueno, gauza edo izan zen, metanohidratoak ikustea nire begiekin. Eskolan eta institu eta korrera zehar ikust bideoak eta klasean azaldu ziguten zer ziren, baina inoiz ez ditut horrela ikusi, ez? Ba, metanohidratoak dira sedimentuetan, itxasondoko sedimentuetan, hain handia da presioa eta hain handia da eta hain baxua da temperatura, sedimentu artean dagoen metanoa izoztuta bezala geratzen dela. Orduan, klaro, badaude zonalde batzuk, zu zundaketa egitera zoa zela eta apartean agertzen zaizula hori, sedimentuaren artean horrelako izotz bloke bat. Baina izotz bloke honek barruan metanoa dauka. Eta metanoak, asko jakin duzuen bezala, metanoa erre egin daiteke. Eta orduan da oso impresionantea ikustea, ikitzea, izotz zati bat eskuan,
eta metxero batekin sua piztea izotzari, ez? Badibidez niri horrek impresio handia egin zidan. Eta bizimoduari dagokionean, orain maiatzan gaude, eh? Orain esaterako zenbat eguneko ordu zenbat dira argitsuak eta zenbat gauak? Bastagit, igual, 23 ordu eta erdi eguna eta ah, iba. Ordu erdi gauak. orain ja maiatz erdi aldean, uste dut maiatzaren 19a, hasten da gau erdiko eguzkia. Eta horrek esan nahi du ez dela sartzen eguzkia, egun osoan ez dela sartzen. Orduan, aste honetan adibidez, oraindik sartu egiten da pixket, baina minutu batzue, sartzen da eguzkia, eta gero berriro dago kapuan. Orduan, izan aldira gaueko ordu batak, eta euki hor goian eguzkin iztiratxo handi bat. Eta temperatura? Hori ja beste gauza bat. Gaur, temperatura da, uste, gradu bat, gaur goizean elurra egiten ibili da, eta, de hecho, esnatu gara, ba, 20 cm berririk. Aizu, eta pixka da maitzeko, faltan botatzea alduzu, Bilbo. Ba, noski, asko. Eta zenbat denbora bilitzu zaizu bertan, edo ezakit itzultzeko asmorik baduzun? Ba, bisita itzultzeko asmoa, bai, eta gainera gogo asko ere. Baina, bai, ez dakit, doktorogo, prentzipioz, urte, datorren urte honetan bukatu behar dut, momenturen batean, eta gero bagerokoak ez ikusiko dugu. Gure arteko elkarrizketa hau gaztetxo asko gongo dira ikusten, zenbezu bidaliko zeniek beraiei? Badakit importantea dela. Lan munduari begira bilatzea lan eta hori dana, ez baino nik askotan entzun izan nuen geologia ez ikasteko. Horrek ez idalako lanik edurken biderik eman behar, eta hemen nago, ez da, zaito gaizki irten, ez? Orduan, asko gozatu nuen karrera, asko gozatzen dut ikertzen dudana, hasi que animatuko nuen edo zein, hori, guztoko duzuena ikertzen, o ikasten, barkatu. Ba, bueno, nahi mamezu horrekin gelditzen gara, eskerrik asko. Zuri. Eta ea daukagun aukera, bueno, jarraituko zaituk, zure sare sozialetan eta ikusteko ea ze argazki egotun dituzun. Bai, bai. Ale, urren arte. Agur, eskerrik asko. Agur.